Tutoretza bideoak egiteko bi gauza bakarrik behar dituzue. Batetik, mikrofono bat. Edozein supermerkatutan aurkituko duzue. Kaskarra izanagatik eta holako hotxak entzungo dituzue, baina bueno, ez gara kexatuko. Eta gero bestetik, programa bat behar duzue. Camtasia. Begirik kendu gabe blogean, ezkerreko zutabean daukazue. Bi esteka jarri dizkizuet, lehenengoarekin funtzionatzen ez badu, saiatu bigarrenarekin. Lehenengoa klikatzen baduzue, orrialde honetan sartuko zarete, hemen deskargar eta pauso guztia jarraitu. Eta bestela, itzuli begirik kendu gabe blogera, eta hemen izango duzue, bigarrena, Camtasia, klikatu hor, eta horrela jongo zarete beste aukerara eta bestela hemendikan jetxi. Vale, orduan, badauzko mikrofonoa eta Camtasia. Camtasia programa irekitzen badugu, hau agertuko zaigu. Eta nola egin grabatzeko? Bueno, oso horreixa da. Hemen daukazuen record screen, hau klikatzen duzue, eta holako gauza bat agertuko zaizue. Hauxe. Eta hemen stop jartzen duen leku honetan, puntu gorri handi bat izango duzue, bertan rek jarriko du, hor klikatu, eta klikatzen duzuen momentutik aurrera ikusten dituzuen web horriak edo pantailan ikusten dituzuten gauzak grabatu egingo ditu, eta zuen ahotsaz azaldu beharko duzue azaldu nahi duzuen baliabideari buruz. Bukatzen duzuenean stop eta listo. Eta bukatzen duzuenean gero besteek ikusi dezagun, ze egin behar da? Honea jo behar duzue. Produce and share. Hemen errexena guztitan YouTubera igotzea da. Hemen jartzen duzue, share to YouTube. Bueno, lehenengo sartu behar dugu, adibidez, jar dezagun hemen. Ok, lehenuti daukagun bideo bat, jarri dugu. Produce and share. Eta, hemen, share to YouTube. Eta hori da, hemen agertuko zaigu, hemen gure Googleeko erabiltzailea eta pasahitza jarri, siguiente, eta hor agertzen diren pausoak jarraitu. Eta halako batean, YouTubeen iloko dugu, eta listo. Ina dago tutoretza bideoa.